Urte berrion, 1983a, zorion sopa dizuegu. Izan deila onona, osasun aldetik, lanaren aldetik, suerte aldetik... Baita, maitasun aldetik ere? Arrazoi duzu. Baina orain, aldenik eta ondoen pase berdu ordu bete, zuek eta guk. Bai, baita gu ere. Eta noski, ondo pasa eta umoretsu. Eta nondik hasiko gara, bapina? Hasi, nobedadea ikusgarri batekin. Inok espero ez duen zerbait. Ausartin da txurrena, lehiatilak ibabena.